Kaixo, eta ongi etorri. Seguru nago zuek ere nik bezala noizbait galdetu diozuela zeuen buruari. Zertarako gauden hemen, ez da? Bizitzari zentzu bat bilatzen saiatzen gara denok. Gaurkoan bidaia horretan sakonduko dugu pixka bat. Eta agian, erantzun berri batzuk topatuko ditugu existentziaren galdera potolo horientzat. Eta horixe da hain zuzen abia puntua. Galderaten galderarik handiena. Zergatik gaude hemen? Zein da gure helburua? Gizateriaren historian zehar behin eta berriz agertu den galdera da, eta denok egin diogu geure buruaren oizbait. Baina, Ari, eta galdera bera gaizki planteatuta badago? Pentsatu une batez. Agian, arazoa ez da erantzuna estopatzea. Agian, arazoa galdera bera da. Iturri honek proposatzen digun bira hain zuzen ere horixe da. Ez bilatu erantzun hoberik. Aldatu galdera. Oso ondo, goazen horrekin. Lehen atal honetan, galdera hori hankaz gora jarriko dugu. Ikusiko duzue nola enfokea aldatze hutsak, perspektiba berri bat irekitzen digun. Honemen gakoa, ez gara jaio arrazoi zehatz batengatik. Ez zegoen plan kosmiko bat guretzat. Ez, alderantziz da, jaio garelako, orduan hasten gara arrazoi baten bila. Guk sortzen dugu behar hori. Badakit, lehen kolpean pentsamendu honek pixka bat zorabiatu egin dezake, ezta? Baina pentsatu ondo, benetan askatzailea da. Zergatik da askatzailea? Begira, oso simplea da. Helburu zehatz bat badazu, utz egin dezakezu. Baina, helbururik ez badago aurrez idatzita, orduan ezin duzu utz egin. Erabat libre zara zure bidea marrasteko, zure zanahia zertzeko, inorik ezer zorrotx esan gabe. Hori bai dela benetako askatasuna, ez da? Bale, askatasun hori onartuta, goazen errealitateari aurre egitera. Nolakoa da gure bizitza? Zer da esperientzia hau, funtsean? Hurrengo atale honetan gure existentziaren mapa moduko bat aztertuko dugu. Eta, ara hemen mapa, ikusten duzuena nahiko ordina da, Iturri honen arabera, gure bizitzaren xeroena sufrimendua da. Bai, ondo entzun duzu. Poza? Tira, 100 baino ez. Txinpartatiki batzuk. Orduan, zein da kontua? Etengabe pozaren atzetik korrika ibiltzea? Ez. Gakoa, erdian dagoen hori da. Bakea. 120 hori. Hori da gure eremua. Landu eta zabaldu dezakegun espazioa. Eta sufrimenduaren ziklo horri lotuta, badago kontzeptu oso interesgarri bat. Samsara. Ahastu berraragitzearen ideia hori, bizitza batetik bestera joatea. Ez, benetako samsara hemen eta orain gertatzen da egunero. Pentsa, goze zara, hori sufrimendua da. Jaten duzu, hori plazera da. Gero berriro goze zara. Ziklo hori, minaren eta plazeraren joan etorri etengabe hori da gure samsara. Orain arte ikusi dugu ez dagoela aurrez ezarritako helbururik eta bizitza ziklo bat dela. Orduan, nondik ateratzen dugu ezenaia? Goazen leku ohikoenetara, jainkoa eta beste bizitza. Ikus dezagun zer gertatzen den ideia horiek pixka desmuntatzen baditugu. Hasteko, bekatuaren ideia, ez da zerbait abstraktua, jainko isil baten aurka egindako zerbait. Ez, askoz sinpleagoa eta zuzenagoa da. Bekatua da, pertsona batek beste bati, edo beste izaki bizidun bati egiten dion kaltea. Punto. Erantzukizuna ez dago zeruan, hemen dago, gure artean. Eta logikoki, bekatua gizakion artekoa bada, barkamena ere bai. Nola lortzen da benatako barkamena? Ez otoitz eginez. Prozesu argi bart jarraituz. 1. Kaltze egin diozun pertsonaren gana joan. 2. Barkamena eskatu, bihotzez. 3. Egindakoa konpontzen saiatu berak nahi duen moduan. Eta 4. Eta hau da garrantzitsuena, hitzeman ez duzula berriro egingo. Barkamena ez da magia, ekintza bat da. Ondo, eta heriotzaren ondoren, zer? Beste galdera handi bat? Ikuspegi honen arabera, erantzuna oso zuzena da. Gure kontzientzia, gure nia, gorputzaren funtzio bat da, garunena zehazki. Ordenagailu baten softwarea bezala. Eta zer gertatzen da ordenagailua itzaltzen denean? Softwarea desagertu egiten da. Gorputza hiltzen denean, adimena ere bai. Ez dago beste bizitzarik. Ez delako inor geratzen ura bizitzeko.
Ados, pensamendu gogorrak dira badakit, baina ideia sahar horiek alde batera utzita, zer geratzen zaigu? Utxune bat? Ez, orain hasten da interesgarriena, orain hasten gara eraikitzen, goazen ikustera nola topa dezakegun esanagia hemen eta orain. Itzan ere, zerua eta infernuak ez dira lekuak, ez dira heriotzaren ondoren itxaroten gaituzten tokiak. Egoerak dira, orain bizi ditugun egoerak. Nola? Begira, zure familiarekin, zure lagunekin, lankidekin, harmonian bizitzea hori da zerua. Haiekin etengareko gatazkan, haserre, kalte egiten, horixe da infernua. Hain simplea eta intzaila da aldi berean. Guk sortzen dugu gure zeruelo infernu partikularra, egunero. Eta ideia hau lertzeko utzidazue galdera bitxi bat egiten. Zergatik lastanduko luke monje tibetar batek ardi bat jan berri duen elur leoina bar bat. Pentsatu pixka bat, zer dago horren atzean? Erantzuna simplea da. Naturan ez dagoelako onik eta gaizkirik, guretzat leoina barra ankerra da, ardia hildu. Baina naturarentzat, leoina barra bizirauten ari da. Jaten, ez dago moralik hor. Ona eta txarra guk asmatutako etiketak dira. Monjeak ez du leoina bar gaizto bat ikusten, bizitza bere sikloan ikusten du besterik gabe. Eta honek, erantzukizunaren ideia zentralera garamatza, begira zer esaldi indartsua. Gaizkiaren hasiera beti beste norbaiten errua da. Pentsa horretan, zure arazoin errua kantoan jartzen duzunean hasten da dena okertzen, eta ongiaren hasiera, nire errua da esaten duzunean. Ez errudun zentzu negatiboan, baizik eta nire ardura da zentzuan, zure bizitzaren lema hartzen duzunean. Ondo, eta orain, azken atalera iritsi gara. Orain arte, norbanakoa saritu gara, baino, baldago helburu handiagorik? Zerbait kolektiboa? Bai, eta hau da, agian, ideia guztietan politena. Begira denbora lerro hau, milaka milioi urte zu existitu gabe. Minik ez, beldurrik ez. Gero, txinparta bat, zure bizitza. 80 urte, agian. Hori da zerua. Eta gero berriro isiltasuna. Milaka milioi urte gehiago. Ikusten duzu. Tarte txiki-txiki hau da daukagun guztia. Momentu hau. Hau da zerua. Ez dago besterik. Orduan, nola izan gaitezke hileskorrak? Ahastu arima salbatzearen ideia. Benetako hileskortasuna ez da norberana. Kolektiboa da. Zer esan nahi du horrek? Gure ondorengoek bizitzen jarraitzea. Eta gure kulturak, gure ideiek, gure arteak, gure jakintzak bizirik irautea. Hor usten dugu gure arrastoa. Eta nola egiten da hori, praktikan? Gauza oso konkretuekin. Gure ondorengoei, zerua gozatzeko aukera emanez, mundu bizigarri bat utziz, gure kultura eta ezagutza partekatuz, inguratzen gaituen bizitza guztia zaintzen, aniztasuna bultzatuz, azken finean, gauza guztiei aurrera egiten laguntzea, ez bakarrik gizakioei. Eta hor anistasunaren ideia funtsezkoa da. Zergatik, pentsa baso batean, zugaitz mota bakarra badago, isurrite batek dena suntsitu dezake. Baina anistasuna badago, basoak bizirik irauten du. Berdin gurekin, denok berdin pentsatzen badago, denok berdin bizi bagara, oso auskorrak gara. Anistasunak, konplexutasunak, horrek ematen digu indarra epe luzera bizirauteko. Eta honekin gure ibildearen amaierara iritsi gara. Baina benetako lana orain hasten da zuretzat. Ideia hauek guztiak hartuta galdera bakarra geratzen da airean eta zuri dagizu erantzutea. Une hau badazu zure zeru bakarra. Benetan nola biziko duzu?